Lourdes Oñederra idazleak azken batean 3. eleberria plazaratu du. Honetan, Elisa eta Elisabete ama-alabak dira protagonista, eta bien arteko harremana jorratzen da. Identitateaz, denboraren joanaz eta duintasunaren aldeko borrokaz egiten du gogo eta eleberriak. Bi pertsonaia nagusi daude, ama eta alaba, eta bien arteko erlazioa da, egia esan, hasiera denbora labur batean, egun batean gertatzen zaizkien oroitzapenak eta dira. Urruti daude, ama hemen dago eta alaba Estatu Batuetan dago, eta aspalditik gainera egon dira bata besteagandik urruti, fisikoki, eta bestela ere bai, edo ez, baina urrutitasun fisiko hori importantea da. Ni pertsonaien arteko korapiloetan eta hor ni ere korapiloan korapilatuta ibiltzen naiz, uste dut hori dela nire idazteko motoretako bat, oso gauza importantea. Bi isiltasuna oso importantea da. Ia beti bezala, lehen esan den bezala, ez da, nire lanetan bi oinazen motak eragindako isiltasunak dira, elkarren arteko isiltasuna ere bai, bakoitzak duena. Pentsatzen dudalako edo nik alderetatik edo ulertu nahitik abiatuta esertzen naiz idaztera. Eta orduan gure isiltasunak oso gai liluragarria dira niretzat, oso erakargarriak. Isiltasunak. Esaten dugunean ere esaten ez duguna, eta esaten ez dugunean. Noski, isiltasun hori, eta bai maila kolektiboan, bai individuarean uste dut isiltasunak pisu handia duela, eta behar bada hori fikzio munduan esploratzea izan dela nire alegina novela hau idazterakoan. Aldena idazten dela, nik behintzat aldudana idazten dut, ez nahi nukeena edo era bat eta guztiz nahi nukeena. Eta batez ere aldudan moduan kontatzen dut. Aldudan moduan kontatzen dut. Eta ez zait bat ere erraza gertatzen. Ez zait bat ere erraza gertatzen istorioaren muntaketa. Istorio bat egituratzea buruan eta idaztea gero. Eta alderantziz, idatzi ala muntaketa hori moldatu eta birmoldatzea. Eta hori ez da borondate kontua, disiplina, lan kontua. Behar bada testua lantzea bai, testua alduzula edo nahi duzuna bintzat hori da hobetzea, aberastea, ulertzen ez dena lantzea. Hori bai, bada lan eta disiplina eta gogo kontua, baina beste hau, inspirazioa deitzen duten hori izango da, ez dakit. Nik uste dut, ni pertsonaietatik hasten naizela. Ez naiz inoiz hasten idazten novela bat, ematen duen finiru, hirugarrena da, baina ez naiz behin ere hasten, ez da historio narrazio batekin ere, ez naiz hasten historio ezagun batetik, hasita buka ezagutzen dudan batetik, behar bada alperkeria da, niri izugarri kostatzen zait, esan bezala idaztea lana da, ordua asko sartu behar dira, eta orduan badakidanean zerbait nola bukatuko den, ez dit konpentsatzen, nolabait ez nau motibatzen. Orduan, horrela hasi, pertsonaietatik hasi, batetik, bitik, nik uste dut hau, birekin hasi nintzela. Behar bada lehenengo batian, baina kuaderno zarrak behiratu beharko nituzke, behar bada amarekin hasi nintzen, behar bada zarrenarekin, Elisarekin. Baina berehala zegoen alabarekiko erlatzioan. Uste, muntaketaren lehenengo pausua izango zen seguru asko.